Nahiak elkartu gaitu gaur hemen. Nahiak eta bere desioa. Nahia gaixori dago eta osatzea da bere nahia. Horretarako gu guztion laguntza eta babesa behar du. Herritarrek, norbanakoak ere, elkartasun keinu honekin bat egiteko aukera izango dute datorren otsailaren 5ean. Hemendik mezu bat luzatu nahi diet, batu zaitezte ekimen honetara. Irrien lagunak, dela urte pasatxo jaio zen, eta geure helburua da euskaratik alaitasunez, baloretan oinarritutako proiektu bat martxan jartzea. Elkarte pila bat dago lanean ari dana, auzo lanean, modu bolondrez batean. Gaurko honetan nahiak bildu gaitu. Nahiak gaixori dago, urte ditu, baten sindromea du, eta gaixotasun larria da. Baina nahiarekin batera, gure nahia elkartasuna da. Eta azpimarratu nahi dugu, bai gure zeinak elkartearen lana, eta beste elkarte guztien lan importante hori. Jaialdia antolatu dugu otsailaren 5erako. Kantu eta dantza egingo dugu. Eta gurekin batera, pailazoekin batera, Irrien lagunen pertsonaiak izango dira, eta beste talde eta norbanako pila bat. Bueno, gure zeinak elkartearen leloa ikus dezakezunez nire atzean, da aukera baten bila. Elkartea hau sortzen da derion, gaixotasun arraroekin edo ezintasun handiko umeen inguruan. Pixka bat elkartasuna edo laguntza bideratzeko nahiaren kasua entzun genuenean eta Porrotxen eta Irrien lagunaren elkarteren bitartez, ezinbestekoa egiten zitzaigun gure elkartasuna eta gure laguntza eskaintzea algenuen neurrian. Otsailaren 5ean ea betetzen dugun eraikina 2 aldiz, eta ea benetan diru laguntza lorrezak egun benetan nahiak aukera hori izan dezan. Agradecerlos a todos haber venido y por supuesto agradecer a los que estamos aquí, a Pierriz, Porrotx y compañía, a Gure Zeinak, que nos ha ayudado mucho. Y sobre todo tenemos que agradecer a una familia de Derio que pasaron por lo mismo que nosotros y con lo nuestro están volviendo a revivir y bueno, con ello tenemos que pelear por intentar dar una oportunidad a Nahia y en ello estamos. Y a ver si la gente se conciencia un poco y asiste al acto y sale todo bien. Y dar las gracias de parte de la familia y de parte de Nahia también. Musu batekin egin daiteke ilargiraino ta buelta gure azalak ere sendatzen dira ferekaz fereka puzle handiak nola osatzen diren pusketaz pusketa, otsailak 5 bat margo dezagun, kolore argiz beteta, guztiok irri egin dezagun, nahiak behar gaitu eta